Kaixo Gabriel Aresti, hemen nago zuei laguntzeko kontu bat konfiguratzen. Hau da, hause, da bilatzaile bat, nik normalean erabiltzen doana, da hemen daukat be Googleekoa, ikusten baduzue hemen daukat nire logina, baina demagun ez daukazuela Google, orduan Gmail nahi dute biratu. Gmail sakatuko dut, hemen Gmail eta bilatu eta agertuko zait, hemen, pues hau izango da, nik. Gmailera eman, da hemen konfiguratuko nuke, hemen, bueno, konfiguratuta daukat, hemen daukat, ikusten duzue, bale. Baina hemen nagoela, adibidez, hau da Chrome, bai, hemen nagoela, hemen emango nioke, eta berdin ontsa esango dizuedana. Bai, baina hau itxiko dut, ze normalen ez dut hau erabiltzen, baizik eta hau dana Mozilla, da Firefox, eta ikusten duzuenez berdina da. Orduan, zegin behar dut kontu berri bat gehitzeko, honi eman, da, ikusten baduzue, hemen daude nire bi kontuak. Bai, gehitu kontua, ez da, gehitu kontua esango diot, eta orduan, gehitu kontua, eta zein. Gehituko diot, hauze. Arestifilo, da, hemen jarriko dut dana, gmail.com, eta pasaitza, da, jazta. Vale, orduan, hasi zaioa, da, jazta, badago. Ui, ezin dut. Vale, bueno, horrela egiten da, berdin zaite, ez dakitzara, gaizki idatzi dut. Ikusten duzue? Neuri gertatzen zait. Ikusi ondo, hemen jartzen dozuena gabrielaresti.net, dala gabrielaresti.net eta ez grabiel edo alako gauza bat, hemen jartzen dau. Arestifillo, bale, ez da arestifillo, da arestifilo, bale, da pasaitza, bale, eta orain bai, uste dut, bai, ez? Bale. Ez dakit, duela 5 hilabete aldatu zen, bale, pues ez dakit zein izango dan. A ver, hoxe dan, a ver, ez da. Beitu, horregatik egin dut beste batean daukazuen hementxe jarriko dodan, hemen jarriko dodan kontua aldatzeko zelan egin behar dan. Baina dena den horrela egiten da. Beraz, pasaitza gogoratu ezkero, esango dizue baietz, eta badago, ja egongo litzateke, guztiz konfiguratuta, bale? Baina beste bat arte, eta honegin.